Donostia egongo da, txerindura etzaz pilpilean eta, bueno, espero dugu egun politia pasatzea. Oso pozik gaude Donostiako klasikoak emakume lasterketa izango duelako. Eta gainera, berdintasunarekin dugun konpromisoari eutsiz, bi frogako sariak berdinak izango direlako. Bai emakumezkoek, bai gizonezkoek sari berdinak izango dituzte, eta eguerdiko 12etatik aurrera ere telebistak zuzenean emango du proba, eta uste dugu emakumezkoen kirolarentzat oso puntu garrantzitsua direla. Taldeen aurkezpena bezperan izango da. Eta bezperan 6:30 hasita bulebarko podiunean izango dira 42 o 42 taldeen aurkezpenak, danak batera. Venga, venga, venga!